Zeko bederatziak eta marretako langa gaindituta, geure eguneko gonbitatuari tarte egin behar diogu, izan ere, Eusko Legebiltzarra legegintzaldiko azken kurtsoan sartu dela esan genezake. Epe lapurrean eta hauteskundeak begiz jota egongo direlarik, hainbat lege aurrera ateratzeko erronka izango dute legebiltzarkidek, eta injustu honetaz zein gaurkotasun politikoaz hausnartuko dugu Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemos IU koalizioko bozera malearekin. Egunon, Miren? Egunon. Beno ba, legebiltzarrak onartu duen azken legea, memoria historiko eta demokratikoarena izan da, zer nolako balorazio egiten duzu? Guk balorazio positibo egiten du, egia esan ordua zan 40 urte pasatu behar izan dira, 40 baino gehiago horrelako lege bat edukitzeko. Beste estatu batzutan ere egon izan dira erregimen fasistak, gertatzen dena da beste erregimen batzuetan, fasismoa bukatuta gero, ba, egon da tarte bat zinean, bueno, ba, epaiketa gertatu diren fasisten kontra, eta, bueno, mina ere erreparatu egin dan. Eta Espainian hori ez da egin. Espainian, ba, bueno, ezer gertatu izan ez balitz bezala egin zan, borro nikon da nua, ba, modu batean esateko, eta horrek ekarri zuen, ba, bueno, ba, errepublika demokratikoa defendatu zutenekiko, ba, oso egoera injustua. Orduan, injustizia hori erreparatu egiten da lege honekin. Nik uste dut gainera lege on batala, bueno, guk aukera izan dugu gure zuzenketak jartzeko, 14 elementu sartu genituen bertan guretzat ezinbestekoak zirenak, eta bueno, horien onarpenekin ba, legean nabar da, baulako lege bati eskatzen zaizkion hiru zutabetan, ez? Bai, egiari begira, erreparazioari begira eta justiziari begira baita ere. Eta bueno, ba, egiari begiratzen baldin badiogu, adibidez, ba, bueno, guk desagertuak bilatzeko plan bat eratzeko beharra esartzen diogu gobernuari, edo lekukoen testimonioen barruak sortzea, eta horretarako gainera esaten dugu dirua egon behar dela aurrekontuetan sartuta derrigorrez, ez errekonozimentu huts batean gelditzeko. Eta bueno, erreparazio hori begira ere bai, egin ditugu, gauzak bueno, zuzendu egin dugu proiektua, eta bueno, gure zuzenketei esker ba, erreparazio integrala izango da, ez bakarrik morala, aurreikusita zegoen bezala, horrek suponitzen du ba, erreparazio ekonomiko bat ere izatea, eta bueno, baita ere bitu ekuk sartu dugu emakumezkoen kontra egon zan biolentzia sistematikoa emakumezkoak izateagatik, ba, bortizkeri mota berezi hori ere aitortzea eta errekonozimendu bat ematea, eta bueno, ba, justiziaren aldetik orokorrean ba, biktimen zerrenda bat osatzea, biktimen kontzeptua bera ere zabaldu egin dugu, eta bueno, kolumbarioak jartzea hiru lurraldetan, eta oso importante dan beste gauzat ere, giza eskubideen ikuspegia kontuan eukitzea, eta horrelako frankismo garaian eman ziren krimenak ba ez amnistiatu alizatea eta ez preskribatzea, ez irangitzea, ez da, elako krimen hauek. Beraz, bueno, lege hobe izan zitekeen, ba, igual bai, baina nik uste dut lege ona lortu dugula, akordio zabal bat lortu dugula, ona dan lege baten inguruan, eta 40 urteen bueltan, bueno, ordua zan, justizia aitortzea errepublika demokratikoa defendatu zutenekiko inoiz lortu ez dutenak orain arte. Hor, alare pixkate, aipatu duzu, hor, zuzenketa batzuk onartu gabe gelditu dira, hor daude besteak beste, hezkuntza arlokoa aipagai batzuk, Euskadiko Memoria Historikoaren Zentroaren eraketa edota oraimen leku eta ibilbiden izendapen prozedura bat, proposamen hauekin zer gertatuko da azkenean? Bueno, guk zuzenketak mantendu inditugu, baina zer gertatuko da, hor negoziatzen jarraitzeko, bueno, ja, legea badaukagu, lege on bata, abia puntu oso on bata, orain arte ez geneukana, orain guk bagenukan institutu bat, gogon institutu oso lan on egiten ari zana, baina ez egon lege zaraututa, orduan, zan gobernuaren borondatearen arabera existitu ziteken edo ez institutu bat, orain legez
dana araututa dago, legean ja blindatu egiten da horrelako institutu baten existentzia eta bere jarduera orain artekoa, beraz abia puntu osona da, baina oraintik beste gai batzuk hor gelditzen dira mai gainen eta jarraitu beharko dugu, ba, beste ekimen eta negoziazio prozesu batzuen bitartez jarraitu beharko dugu, ba, bultzatzen, ba, benetan esatnako ba egia, erreparazio eta justizia erabateko izan dadin. Horre etxeko lanetan ere, bada, Euskal Enplegu legea gaur bukatzen da, ziurrez banago zuzenketak aurkezteko epea, jakin nahiko genuke zuzenketarik aurkeztu ote duzuen eta hauek zertan oinarritzen diren? Bai, zuzenketak aurkeztu ditugu, bueno, 50 bat zuzenketa aurkeztu ditugu. Hemen, bueno, gure erronka edo gure guk nahi duguna lege honekiko da pixkat orekatzea hobeto esio guk desoreka ikusten dugun gai batean, eta da langile eta enpresen arteko interesen ba, azpimarra egitea, ez da. Lege hau datorren bezala oso zentratuta dago ba, enpresen beharrei erantzuna emateko horretan, eta hori kontuan uki behar da, noski, baina oso kontuan hartu beharrekoa da baita ere langileen interesak eta eskubideak eta beharrak. Eta hortan legea pixka bada hanka motz gelditzen da. Eta horregatik gure zuzenketak neurri handi batean bideratuta daude ba oreka pixka bat lortzean. Adibidez, bueno, aurreikusi egin behar da langile batek egiten zaion lan proposamen bati ezetz esan ahal izatea, ba adibidez, bere egoera, bere zirkunstantzia pertsonalak, ba, jakin batzuk baldin badira, eta ez esan behar badio lan konkretu bati, edo lana bera txarra danean, eski hori ere bai gertatzen da, askotan lan txarrak eskintzen dira, eta horretan administrazioak behar du erantzunkizuna hartu eskintzen diren lanak onak izan daitezen, baldintza honekoak eta duinak, ez da, langilearen zat. Zentzu horretan, lanari berari ere eta enpresariek duten lan onak eskaintzeko horri begiratzea ere, ba, guke hori azkimarra beten diogu, eta esan bezala langileen eskubidei errespetatze horretan baita ere. Eta gero bestean kabat ere gure zuzenketena da, bueno, lanbide, ez da, lanbide indartzearena. Lanbideek behar du izan zerbitzu publiko bat, gestio publiko duna, eta azkenean, bueno, oso ondo dotatua, pertsonal gehiago izan behar du, infrastruktura gehiago, diru gehiago izan behar du, bere lana ondo egin ahal izateko. Eta lanbide izan beharko litzateke langilei, enpresari baita ere, baina eta zire hiritarri orokorrean, segurtasun sensazio bat ematen dio, badaukagun instrumentu publiko bat, ezinaren bitartez lana bilatzea den prozesua modu honean araututa dagoen. Eta hortan ere, ba, azpimarra egiten dugu lanbide indartu, gestio publiko duen, ba, zerbitzu publiko izan dadi. Hor baitare hain justu, beste elementu bat ere bada, beste elementu bat ere bada, ba, legearen baitako eskuduntza. Miren, bizkate honen inguruan ere jakin nahiko genuke, akaso eskuduntza hori eskuratzeak lanak erraztuko ditu? Noski beti eskuduntza ukitzearen norabidea zerbitzu hobetzea baldin bada, guk beti eskuduntzako ekitzearen alde jokatzen dugu. Gertutasuna ezinbestekoa da, eta gainera, ba, bueno, guk badaukago historiko bat gai hauetan, sustatu eta indartu egin behar dana. Beraz, bueno, eskuduntza edukitzea gauza importantea da, baina esan bezala guk beti azpimarra egiten dugu baita honetan, ez da, eskuduntzak zertarako ondo aprobetxatu behar ditugu. Autogobernua gure subiranotasuna azkenean da daukagun instrumenturik hoberena gure gizartearen norabide politikoa leku onera eramateko, eta eskuduntzak aprobetxatu egin behar dira zentzu horretan, ez bakarrik zerrenda batean sartzeko edo gure, ba, bueno, ez dakite, interes gutxi batzuenak babesteko, baizik eta hiritarren ongizateari begira, ba, esku libreagoak ukitzeko aukera bezala kontuan hartu behar dira.
Horre baitare, aipatu beharra dugu ezinbestean hezkuntza legea, gaur ere bukatzen da, bertan zuzenketak aurkezteko epa, baina zuek argiki esan duzu osoko zuzenketa iragarri duzuela. Jakin nahiko genuke, ea osoko zuzenketa hau, ba, oinarritu ote duzuen, ba, bere garaian sinaturiko aurre akordioan, eta baitare, zeintzuk, ze elementu aldatu beharko lirateken Elkarrekin Podemos gainontzeko alderdiei berriro elkartu alizateko edo gerturatu. Bai, bueno, guk osoko zuzenketa erregistratuko dugu gaur bertan, eta gero zuzenketa partzialak baitare, EPEA berdina delako, bueno, guk nahiako izango benduke, segurasko gaurain zuzenketa osokoa, ez da, tarteratzea, defendatzea plenoan, eta gero aurrera irtetzen ez bada, ba, partzialak sartzea, baina, bueno, tira, tana egun berean da, gaur egingo dugu hori da, guzti hori, eta guk osoko zuzenketa aurkeztuko dugu, ba, lege honek ez daukalako nondik heldu. Oso testu txarra da, azteko. Testu oso txarra da. Baina ez da hori arazoa, legearena. Legearen arazoa da, ez duela, ez dauka diagnostikorik, diagnostiko erreal bat daukagun egoerarekiko, gure hezkuntza sistemak badauzka bere gabeziak, bere ahuleziak, bere erronkak, eta ez dago diagnostiko on bat eginda, eta diagnostiko on bat gabe ezin ondo erantzun erronkei. Falta da diagnosia eta noski ematen diren erantzunak ez dira proposak. Lege honek helburu bat dauka, oso konkretua, eta da eskola privatizatzea, hezkuntza privatizatzea. Dagoeneko nahiko privatizatuta dago, ba, bueno, bada estatu mailan daukagun privatizazio maila erdiarena da, estatuarekin konparatzen baldin badugu, estatuaren batez bestekoa 130%-koa da, eta Europarekin konparatzen baldin badugu 113%-koa da. Hau, privatizazioarena. Claro, ez da bakarrik orokorrean privatizazioa ba, zalantzan jartzea, baizik eta eskola publikoak daukan garrantzia kontuan hartzea. Eskola publikoa da benetan berdintzen gaituena. Eskola publikoak kohesio, gizarte kohesioa lortzen duen hezkuntza sistema da. Eta derrigorrez behar du indartxo izan gizarte kohesionatu bat eukial izateko. Eta eskola publikoa indartxoa ez dan bitartean ez dugu lortuko gizarte berdintzale eta kohesionatu bat. Eta lege honek hori ez du babesten, kontrako egiten du. Lege hau aurreikusita dago eskola privatizazioari eusteko eta areagotzeko. Eta ez dago inolako neurririk eskola hezkuntza publikoari behar duen ba, garrantzia, pixua eta baliabideak eskaintzeko. Hori horrela izan da, nekez lortuko da lege honek daukan edo erantzun egion erronketako bat, eta da segregazio hori aurre egitea. Segregazioaren zat ezinbesteko baldintza da privatizazioa eta gaine eskaintza, privatizazioarekin lotuta dagoena. Nekez lortuko da segregazioari aurre egitea, aurreko marko hau aldatzen ez baldin bada. Beraz, dauzkagun erronka nagusiak, eskola publiko indartxu eta kalitatezko bat lortzeari ez da jorantzuten, eta segregazioari ez da ere, modu eraginkor batean. Mm-hmm. Beraz, balege hau nahiko motz jaiotzen da. Aipatu nahiko genuk ere bestelako elementu bat, horre ikerketa batzorde eskaera luzatu berri duzue, horre garraio publik, eskola garraioaren esleipenaren baitan hor joan eslabaien kanpo alkularia eta urpa garraio enpresaren inguruko afera piztu ostean. Adirazi duzu Labaien abokatuaren jarduna bestelako garraio enpresetara ere zabaltzen dela. Sakondu zenezake honetan, Miren? Bai, bueno, hasteko nik bai nahiko nuke esan beste gauza bat, eta garraioa, eskola garraioa ezinbesteko zerbitzu bat da. Ezinbestekoa da, ume asko eta asko behar dute garraioa eskolara funalizateko, eta ez baldin badago garraiorik ezin dute hezkuntza jaso, beraz, eskubide bat kolokan dago garraioa ez baldin bada behar dan bezalakoa. Claro, ezinbesteko izan da,
guk defendatzen duguna da, bueno, ba, gestio publiko duen zerbitzu bat izan da duela baita ere. Zergatik, ba, eskubide bat asetzeko zerbitzu bat privatizatzen dan enean, orduan zuzenean enpresen aberasteko interespean jartzen dira, eta bueno, hori zilegi da, baina gertatzen dana honekin batera da, ba, sare klientelarrak areagotu egiten dira da. Beraz, zerbitzu publiko bat, eskubide bat asetzeko danean behar du izan gestio publiko duen zati handi batean, bestela horrelakoak gertatu direnak, bestelakoak gertatu egiten dira. Sare klientelarrak, eta horrelakoak. Eta kasutan, ba, privatizatzeko beharra dagoen bitartean ere, ematen diren prozedurak, kontratazio prozedurak behar dute izan, oso gardenak, garbiak. Esaten duan bezala, tartean dagoelako eskubide oinarrizko baten asetzea. Eta hemen gardatzen dena da, prozedurak ez direla garbiak, ez direla gardenak. Eta horregatik, egia da, ba, hainbat enpresak, garraio enpresetan, beste batzutan, baina hor, garraio enpresetan, interes zuzen dauki dezaten pertsona bat aholkulari gisa aritzea horrelako bueno, afer batean, ez da onargarria, ezin da ulertu. Eta tira, ba, guk behar dugu jakin zer gertatu dan. Ezin zaio hiritarrei esan sinistu, hau pertsona garbi bata, eta guztien interesa garbia da, nik nahi du sinistu, baina ez da kontua. Ez da gure sinisteko, firatzeko kapazitatean ezarri behar erantzunkizuna. Erantzunkizuna gobernua dauka, administrazioa dauka, prozesu gardenak eratzen. Eta prozesu ez da gardena izan. Horregatik behar dugu ikerketa batzorde bat argitzeko ondo prozesuaren zuloak eta ondo edo gaizi egindakoak non egon diren. Behar ditugu entzun parte guztiak eta behar ditugu ikusi dokumentuak. Eta hori guztia ikerketa batzorde baten bitartez lortzen da. Bai, baina kaldetu dizute aipamen bati buruz, hain justu Joanes Labaien abokatuaren jarduna bestelako garraio enpresetara ere zabaltzen dela. Horixe izan zen prentxaurrekoan aipaturiko elementu bat, honen zantzurik baduzue? Bueno, pertsonau egon zan, baina hori gobernuak berak ere aitortu du. Gobernuak lehenengo momentuan gainera esan zuen etzekiela, aholkulari bezala kontratatuta pertsona, zegoen pertsona, departamentuak bere zerbitzu juridiko propioak ere badauzka, orduan zerbitzu juridiko propioak egon beharrean negoziazio mai horretan eraman zan aholkulari pribatu bat. Eta aholkulari pribatu horrek bazeuzkan horrelako interesak. Edo bintzat, errepresentante da beste garraio enpresena. Eta gobernuak berak aitortu zuen pertsona hau negoziazio mai horretan zegoela eta departamentuak esan zuen lehenengotan ezekiela pertsona honen loturarik zegoenik enpresa garraioekin. Eta gero ondoren, sailburuak esan zuen berak bai bazekiela. Gobernuak berak aitortu du pertsona hau negoziazio mailan isilita zegoela, baina aktetan horrela jasota dago. Mailaren alde batean pertsona hau zegoen isilita eta mailaren beste aldean bere anaia zegoen enpresen interesak defendatzeko. Harrigarria. Bai, bestelako elementu batera aipatu nahiko nizuke, Lander Martinezek naiz irratian alderdi ezberdinen bilkurak hasiko zituztela azaldu zuen, Sumarrere hauteskunde autonomikoetara begira izango baita, hasiak dira elkarrizketa hauek? Bueno, elkarrizketak beti egon izan dira, Sumar ez izitu horretik baita ere, baina, bueno, hemen Sumar nik uste dute desberdindu egin behar direla plano desberdinak direnak. Sumar izan da hasteko prozesu bat estatu mailan eman zena lehenengotan, ba, ezker eraldatzaileko indarrak batzeko eta prozesu hori ere hemen Euskadin bertan ere eman zen. Estatu mailan izan zuen, bueno, ba, isla da orain existitzen den talde parlamentarioan eta bertan, ba,
bildu ginen hainbat alderdi politiko, Podemos ere bertan sartuta zegoena, eta hautagai bezala joziren ez bakarrik Lantez Martínez, Bizkaia aldetik Pilar Garrido, Podemoseko koordinatzaile orokorra dana, baite, eta Guillermo Presa, Podemoseko ere bai koordinatzaile araban. Danak izan ziren Sumarreko prozesuko kideak eta guztiak osatu zuten zerrenda, hauteskunde zerrenda, eta hortik sortzen da, esaten duen bezala, kongresuan talde parlamentarioa Sumar biltzen dana. Prozesu hori Euskadin ere eman zan hauteskunde foraletan eta udalerritekotan. Eta hemen prozesu horrek beste izen bat hartu zuen, eta da, Elkarrekin Podemos Izquierda Unida Alianza Berde eta Berdeak eko. Beraz, prozesu bezala eta emaitza bezala estatu mailan eta Euskadi mailan desberdin du egin barrira. Gero badu beste plano bat egia da, Sumarreko bai Yolanda Díaz dan liderrak eratu duela alderdi politiko bat, Movimiento Sumar dana, baina hori mugimendu hori ez da territorializatu, ez da lurraldetara ekarri. Orduan, hemen Euskadin momentuz ez da existitzen. Beraz, hemen Euskadin daukaguna da prozesu bat, Sumarreko prozesu izango litzatekeena, Elkarrekin Podemos Izquierda Unida Berdeakeko Aliantza Berdeko osatzen dutena, eta alderdi politiko horiek gaude gaur egun, existitzen dira gaur egun, horrelako prozesu bat autonomikotara ere eraman alizateko. Beste alderdi politiko batzuk sortzen baldin badira eraldatzailearen barruan, elkarrekineko prozesu horretara batzea izango litzateke gauza logikoena. Azkenik, jakineko nuke ere, atzokoan gobernuaren prentsaurraren esanetan Mandela eguna gogoan izan zituen eta hildako kartzeleroak, hau ez da ironikoa, jakinik Nelson Mandela kartzeleroen partetik torturatu izan zela eta Hego Afrikako preso politiko honek MK talde paramilitarren esotzaia izan zela? Egia esan ikuste hori gobernuari galdetu beharko litzaioke zein dan egin duen hausnarketa horrelako sari bat emateko. Pentsatzen dut gobernuaren irizpide izan dela leku berean jartzea biktimak, biktimarioak eta adiskietasun edo barkamen elkarri barkamen ekitaldi bat planteatu nahi izan dutela horrela. Guztioi jakin gaditzen gara, eskerrik asko Miren geurean izateatik. Eskerrik asko zuei.